Bere momentun berri egunkariak atezitun, hainbeste artikulun hartin, genetikoki zen nolako antzekotasunak eukitzen jugun gizakiak. Eta horra azaldu zen argazkilari bat, non intientzuna zen familitan eta behitu, eta hainbat argazki bildu, eta intientzitun persona baten argazkia, eta bere kide batena, bai semia alaba, edo ama, atia, osabai zeba, eta parekatu eta nola baiteko bat bestin ondoan jarri eta behitu ze atera zen, harri-harria. Hau genetika, biologia. Hau. Esti hau. Esti hau. Hoik 2014ko artikulo baten ondorio dio. Harri-harria. Eta hau, genetikoki ematen den mirari bada, nola arraio diteke olako antzekotasun eukitzia. Hain adin ezberdinetako eta sexu ezberdinetako personan hartin. Txistea emateula. Harri-harria. Eta gero kuriosua da, gure erdi bat bestin erdia bezalako ez dela. Oire intzunak, invento erra intzun. Proposamena zein da. Hemen aiga montuz inkontzientikin harremanetan jartzen eta bilatuko dugun bire ezberdinak, edo landuko txugun bide ezberdinetan, daude batetikan emozion kode bidez kinesiologia lantzia, hoi da netzat eraginkorrenetakoa. Bestia, somatizazioa. Somatizazioa bideo ezberdinetan aipatu dut, eta somatizazioen barruan zertarako galdera da planteatuko duna, gorputzataloi zertarako erabiltza dut, eta ze ezin dut inuan. Eta horren arabera iritsiko edo hortikan nahietuko gineke gure realidade hortan egunerokotasunin zer dakagun trabatua nola bai, ze azkenin somatizazio egiten duna gure sinesmen bat plazaratu. Beste biria, gaueko ametsak. Gaueko ametsai beste bideo bat eskainiko diot, eta beste biria transgenerazionala edo gure famili zuaitzan bidez lortu genezake zeinen dobliagan, zeinekin dugun lotura, zeinen etxeko lanak hartu jugun gutzako. Horreire beste bideo bat eskainiko diot. Hoidia ni proposatzen dutena, inkontzientiri buruzko lanketak. Bado beste bide bat, inkontzientia bezala ulertu jakena da, ispiluna, realidadea behitu, ze azkenin zure inkontzientintzat ez do kanpun ezer, zu bakarra zaude. Orduan, kanpun ikusten zu noi zuza. Kanpun ikusten batuzu persona zoragarri pila bat, segi hola. Eta ez bada hola, aldatu. Nahi bazu, zue bizitza zu erabakia, oroitu.